1967 urtean jaio zen emakume bat izan zen, Bartxomian jaio zena Polonian. 1924 urtean hil zen, anemia plastiko bat izan zuela. Emakume hau ezaguna da, Nobel saria irabazten lehen emakume izan zelako, eta 2 Nobel sari lortu dituen emakume gutxienetariko izan da. Erradioaktibitatea asmatu zuen. Sorbonako Unibertsitate Paristean ikasi zuen, Parisera joan baitzen bizitzera. Bertan Pierre Curie ezagutu zuen, bertako irakasle bat berarekin batera magnetismoan lan egiten zuena. Ondo ezagutu ondoren, handik urte batzuetara Pierrek ezkontzeko eskatu zion, eta ezkondu egin ziren. Baina 1906 urtean, frantses batek bere gurdiarekin harrapatu zuen Pierre eta hil egin zen. Orain Nobel sariei buruz hitz egingo zen. Nobel saria da urtero banatzen sari bat ikerketa garrantzitsu egiten dituzten pertsonai ematen zaiena. Hau 5 arlo desberdin daude, dela fisika, kimika, medikuntza, literatura eta bakea. Eta hau Alfred Nobel izeneko batek sortu zuen, zientzilaria zen, eta Suedian hasi zen banatzen bere jaioterri. Sari hori jasotzea oso zaila da, eta orain arte 7 espainiarrek bakarrik lortu duen. 5 ondia literatur saria lortu duenak, diala Jose de Etxegaray 1904 urtean, Jacinto Benavente 1922 Juan Ramón Jiménez 1956 urtean, Vicente Aleixandre 1977 urtean, eta Camilo José Cela 1989. Eta gero daude 2 lortu dutenak medikuntzako saria, diela Santiago Ramón eta Cajal 1906 urtean, eta Severo Ochoa 1949 urtean. 1903 urtean Marie Curie bere fisika Nobel saria eskuratu zuen elementu erradioaktibitateen inguruan aztertzeagatik. Eta sari hau Antoine Henry Becquerrekin partekatu zuen. Baina sari honek ez zizkion onura asko ekarri, izan ere kazetariz bete zen bere ingurua eta ezin izan zuen lasai egon. Baina 1911 urtean berriro ere irabazi zuen beste Nobel sari bat, erradio eta bere konposatuak aztertzeagatik, baina kasu honetan kimikakoa. Eta lehenengo pertsona izan zen garai hartan 2. Nobel saria eskuratu zuena. Badaude gai honekin zerikusi dauketen bi hitz. Erradioa, latindar radius hitzetik datorrena, eta Polonioa. Polonia herrialdeen izena duela Marie Curie bertakoa zelako. Radioa Perch Blenda izeneko mirelak batetik lortu zuten. Eta bere erabilera gerretan gaixoak sendatzea zen. Gaixoak sendatzeko erabiltzea zen. Bere lanak zerikusi handia izan zuen bere heriotzarekin. Izan ere, anemia plastika izena duen minbizi batekin hil baitzen, 1924 urtean, hau da, 76 urte zituela. Marie Curiek erradioaktibitatea asmatu zuenez, berari buruz hitz egingo dizuegu orain. 3 erradiazio mota daude. Alfa erradiazioa, 3etatik suabeena dela, eta paperezko orri batek ere geldi dezakena. Gamma erradiazioa, 3etatik gogorrena da, beraz, 3etatik arriskutsuena, eta gero beta erradiazioa, alfa baino sarkorragoa da, baina gamma baino gutxiago, eta honek bere ingurua ionizatzen du. Bai, arrazoi duzu, eta gainera gaur egun erabilera desberdinetako erabiltzen da erradioaktibitatea. Adibidez, marraketa isotopikorako medikuntzan eta biologian, erradiazioetarako eta erradiazioterapian, esterilizazioan, artelanen babesak dira. Adibidez, eskulturenak edo kuadroenak. Materialak elaboratzeko erabiltzen dira. Erradiografia industrial, X eta G-rako erabiltzen dira. Gauza fosforagarrietan ere ageri da erradioaktibitatea. Elikaduraren energia sateliteetarako erabiltzen da eta elektrizitatearen ekoizpenerako ere badaukagu erradioaktibitatea. Baina erradioaktibitateak baditu bere alde onak eta bere alde txarrak, ezta? Bai, hala da. Erradioaktibitatea adibidez, energia elektrikoa generatzeko erabiltzen da,
medikuntzan ere erabilia da, nekazaritzan ere erabiltzen dute, industrietan ere erabiltzea dago, eta gauzak emote jatzekoan ere erabiltzen da. Baina ez pentsain erradiazioak alde honak bakarrik dituenik, ze gizakiarengan normalak kaltegarriak izaten dira. Erradiazio kopuru handiak gizakiarengan azal gorritzea, ile erortzea, ugalkortasunik gabe geratzea eta heriotza ere ekar ditzake. Baina kopuru txikiak badira ez dira lehen esandako gauzak gertatzen. Baina hala ere erradioaktibitateak nahiz eta kopuru txikia izan beti areagotzen du minbizia izateko arriskua. Minbizia ez da gaixotasun bat bakarrik, gaixotasun asko ere izan daitezke. Minbizia zeluletan hasten da, zelulak hiltzen ez direlako tumoreak sortzea. Tumore horiek onak edo txarrak izan daitezke, eta txarrak direnean minbizia ekartzen dute. Eta minbiziaz jende asko hiltzen da. Baina erradioaktibitatearen gaitzei aurre egiteko badaude modu batzuk. Adibidez, ur botilatua edatea, kontsumitzen duguna zerren jakitea, ekisiztiekin kontu zibiltzea, zentral nuklearen inguruan ez bizitzea, leku itxiak aireztatzea, eta erradiografiak egin beharrean ekanografia edo erresonantziak egitea. Azkenik, hondakin nuklearrekin zer egiten duten azalduko dizuegu. Maila baxua edo normala badute, elkabril izeneko zabortegi moduko batera eramaten dituzte. Eta maila altua alin badute, zentral nuklearren azpien dauden igeri leku moduko batzuetan bilatzen dituzte. Jarraian, mediku batek gai honen inguruan duen iritzia entzungo dugu. Zertarako erabiltzen da erreaktibitatea medikuntzan? Medikuntzan, erreaktibitatea gaixotasunak diagnostikatzeko, hau da, aurkitzeko, erabiltzen da. Adibidez, erradiografiak eta eskanerra egiteko erreaktibitate pixka bat sartu behar duzu zure gorputzean, baina orokorrean ez du ezer eginik. Gaixotasunak sendatzeko ere erabiltzen da, adibidez, iridio erreaktiboa, tiroideseko minbizia saihesteko, edo baita radioterapia beste minbizi mota ezberdinak sendatzeko. Zein dira erreaktibitateak ekartzen dituen eragin onak medikuntzan? Medikuntzan ekartzen dituen egin onak, gaixotasunak lehenego ezagutzea eta zuzentzea edo tratatzea dira. Erreaktibitatearen bidez, diagnostikatuz eta ondoren tratamentu bat jarriz. Zein dira erreaktibitateak ekartzen dituen eragin txarrak medikuntzan? Erreaktibitateak medikuntzan ekartzen dituen eragin txarrak, hau leku batean akumulatzea eta gero pertsona baten barruan sartzea. Ondoren, kromosomak aldarazi ditzake eta pertsona horrek gaixotasun oso larriak eduki ditzake, batez ere minbizia, leusemia, umeak eduki ezinik izatea, baita bere ondorengoek ere. Beste alde, goragalea, berakoa eta anorexia ere eragin dezake. Bizkarrezur muinari eragiten badio, leusemia, hau da globulo zurien ugaritze okerra eduki lezake. Lehen tratatu ezin ziren gaixotasunetatik edo aurkitzeko aukera ez zutenetatik, zein aurrerapen egin dira erreaktibitatearekiko? Erreaktibitatearekiko, lehen ez geneuzkan probak zerek eragiten zituen gaixotasun guzti horiek. Baina Marie Curieri esker, orain aurrekus daitezke eta jendeak bizi iraun dezake. Hau izan da dena gure aldetik eta espero dugu Marie Curieren informazio gehiago